Txo Sevilla taldeak Rozio jaialdia ospatuko du larunbatean, uztailaren 7an, Bermeoko itsasoan galdutakoen lameran. Goizeko 10:00 karpa jarri eta 12etan hasiera emango zaio landetan egingo den mesa rozierarekin. Eguerdiko ordu batean pregoia izango da eta ondoren 11etakoa dastatzeko aukera egongo da musikarekin eta dantzekin girotuta. Eguerdiko ordu 1:30 bigarren tortilla txapelketa egingo da eta 3etan senidetasun baskaria. Arratsaldeko 5:00 tortilla lehiaketaren sari banaketa izango da. Eta 6:00 Txo Sevilla talde antolatzailearen erakustalea ikusteko aukera izango dute bertaratzen diren guztiek. Ondoren txokolatada bat egingo da eta jaia bukatzeko musikarekin gozatzeko aukera izango dute pertsona guztiek. Onda Futura eta Zahar taldeen eskutik. Rozio jaialdia Txo Sevilla taldeak antolatu du Bermeoko udalaren laguntzarekin.